Ertzaintza agenteen formazioa zabaltzea, absentismo gutxitzea eta eraginkortasuna hobetzea. Hauek dira Herri Izango Sailak eta Erne Esan eta Euspel sindikatuek sinatutako akordioak ekarriko dituen onurak. Sinadura honen bidez akordio erregulatzaile berritzen da, hau da, agenteen lan baldintzak berritzen dira. Hitzarmen honek ertzaintzaren agenteek izan dituzten aldarrikapen historiko batzuei erantzuna ematen die. Besteak beste, bigarren jarduera eta garapen profesionala. Honetaz gain, helburuak lan baldintza orokorrak hobetzean eta bake soziala lortzean datza, ertzaintzak hiritarrei zerbitzu zabalagoak eta hobeak eskaintzeko.